Arratsaldeon ikusentzuleok eta ongi etorri iparraldearen orenera. Zalantzari gabe gaurkotasunak Parisko Asamblea Nazionalera eramaiten gaitu. Bertan iragan baitzen atzo François Bayrou deituriko konfiantza mozioaren bozketa eta ez zuen diputatu guztien konfiantza jaso. Bertatik jarraitu zuen saioa Frank Dolosor lankideak. François Bayrou lehen ministroak hemen Asamblea Nazionalean aurkeztu duen konfiantza galdearen bozketa galdu du, izan ere 374 diputatuk kontra bozkatu dute, 194 alde, 45 minutuko hitzaldian Bayrou zentristak adierazi du nahiago izan duela arriskua hartu deus ez egitea baino, krisi sakona, politikoa, soziala eta ekonomikoa, hemen eskuin muturrak zenbait kontserbadorek eta ezkerrak kontra bozkatu dute, horien artean Ipar Euskal Herriko 3 diputatuek. Je ne m'attendais pas à un score aussi important, 364. Colette Capdeviel diputatu sozialistak ez du bere harridura gorde. Ez zuen espero hainbeste diputatuk kontra bozkatzea bere hitzetan, horrek erakusten du Bayrou ez duela ez da bere alderdikideen sostengoa lortu. Bere iritziz Frantziako presidenteak sufritzen ari den gizartea entzun behar du, eta eskuineko lehen ministro bat hautatuz ez ditu aterabideak atxemango. Une note politique avec un socialiste à Matignon. Iñaki Etxanizek ere kontra bozkatu eta nabarmendu du beste politika eredu bat plantan emateko ordua dela. Sozialista batek Matignonen buru izan da aldaketaren alde daudenekin elkarlanean arituz. Uste du ezkerreko alderdikoak ez diren diputatu batzuk ere prest direla justizia soziala, justizia fiskala eta ingurumenaren alde bozkatzeko. Kontra bozkatu duen Pio Dufo diputatu abertzalearen arabera, datozen egunei begira. Orain hori da, helburua da, ondoko egun eta asteetan norbait elkarrizketarako prest dena plantan emaitea eta elgarrikin lan egitea. Uste dut jendartea aserre dela, aspertua dela joko politikoarekin noiz, bakoitzak ikusten duen berea, baina ez gizartearena eta hor, orain lehentasuna gizarteari ez gira ora egoiten alko urte eta erdiz. Orduan garantzitsua da zinez emaitea lehen lerroan gizartea eta jendartearen hobekuntzak lortzea albezain fite. Ikusi beharko da orain Emmanuel Macronen erabakia zein den eta zein izango den François Bayrouren lekukoa hartuko duena. Ezpeleta aldean mundu osoan ezaguna den biperan biltzen ari dira egun hauetan, bilketa hoi baino pixka bat lehenago hasi da urten. Egoera gazigozoa da, hemen bada gatza eta piper inguruetako 10 bat herritan orotara 180 ekoizle daude batzu. Pozik, bertzeak biziki kezkatuak direlarik izan ere, ez dituzte bat ere emaitza berak izaten lurren, eremuen eta landatze garaien arabera. Oroar jende aski konten da, baina bada ere parte bat galdutuena poliki bipera beruaren gatik, hor ondio bat garatzen baita eta hiltzen baititu landareak, baina aski goiztiara ekoizpena eta pixkat jende batzu kontent eta beste batzu gutio. Biperra 6. mendean ekarri zuten Hego Ameriketatik, azken mende laurdenean ekoizpena egituratu da hemen, sormarka baten inguruan ere, iazko ekaitzaren ondotik aurten ere kezkak alere. Aurten ere, ustail eta agorri lastapen hortan, bero handi horiekin etxe batzuetan, nire kasua da, 150 edo 100 tokika galdu ditugu, eta beraz beti horrek duda sartzen dizu, ez dakizu balio duen segitzea edo ez, beraz batzuek badute besterik, batzuek badute beste ofizio bat ere ondoan, eta pentsatzen dugu, horiek amore emaiten dutela, nolazbait sobera indar baita lortzeko zerbait, baina hori aztertu nahi dugu urbilagotik, hartuko dugu demora pixka bat, ikusteko ze profila den, ze jende motak duen usten, ez dira bakarrik adinekoak edo erretretara txartzen direnak, eta hori nahi dugu jadanik ongi aztertu, eta gero albezen bat lan egin emaitzak lortzeko eta jendeak segitzeko konfiantzan ekoizpen horrekin. Ezpeletako biperaren besta handia urriaren 25 eta 26 ospatuko da, berriz ere, milaka biperzale bilduz.
Irailaren 14an ospatuko du Irulekiko ardoen sindikatak Irulegi ardoaren babestutako jatorri deituraren besta. Mahastizainekin dastatzeko aukera eta sormarkaren aniztasunaren erakusle. Jendeari ezagutaraztea gure ekoizpenak, da ardoak, nola ejan magira gaur egun ogoi bat independente eta sotoa, beraz baigorin, eta denen artean badugu hainitz gauza erakusteko, dibertsitate handi bat, eta ideia zen egun hortan jender parada emaitea jastatzea gure anoak egun eder baten inguruan. Mahastitatik ibilbideak ere proposatuak izanen dira, lanbidea eta sormarka deskubritzeko besteak beste. Deia Euskal Herriko sormarka bakarra iparaldean, eta sormarka tipienaretiko bat, Frantzia mailan. Ordean ez gira hainitz, ogoi bat mahastizain eta soto bat, behionta irutan hori tamarektara, tipia da, eta helburu hori da ere, elgarra txemaitea denek elgarrekin, elgarren anuak jastatzea hori da. Bada gure eremuaren zat, xuri gorri, deia hiru kolore, beraz xuri gorri eta beltz, baitugu 6 mahats mota, eta zinez badugu askatasun eder bat sormarkan ano diferenten egiteko eta proposatzeko. Eta hori oargarria da eta zinez bada hainitz mota diferent jastatzeko izanen da. Animazioak eta kontzertuak ere bai eta basoa erosita arno hainitz dastatzeko aukera. Izanen da sartze bat, 5 eurotan erosten alko da beraz baso bat eta baso horrekin izanen dira, izanen da 60 bat anoren jastaketa, edo 65 anoren jastaketa, xuri gorri beltz, kasik independente guziak hori zanen gira eta behar badenak, eta soto ere, eta ondotik errandugun bezala ostion, beraz izanen da egunean zehar xarde elkarteak eginen ditu aktibitatea gazter erakusteko biskat nola jastatu, nola usindu, beraz tailer ederrak, izanen da eguerditan prentsa mahats tinkatze bat jastatzen alko den ere mahats jusa, direktuki, tinkatu eta, izanen da trotineta elektrikoekin mahastietan itzuli bat, egun osoan. Bietan izanen da mahastiaren bisita, Olivier Martin eta Nikola Faltxarekin. Hor izanen da parada mahastietan egitea ibilbide bat, eta Irulegiko kapera historikoan pixka bat bukatzea. Hainbat urtez, besta hau desagertuta egon ostean, berriro itzuli da gurera irailaren 14an egun handia antolatu dute Irulegi herrian. Mulen Baki artistaren erakusketa ikusgai dago irailaren 30 arte Baionako Atalant zinegelan. Honen bidez artistak publikoari momentu bat gelditu eta sentiarazteko gonbidapena luzatzen dio. Ikusentzule okobra koloretsu hauekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!